Arratzu, bihotzeko begiekin. Arratzu ondo ezagutzeko, bihotzeko begiekin ibili behar da. Auzorik auzo, oinak lurrean da. Lehenean oinarri hartutako herrialdea dugu hau, beti gerora begira. Biribilean landuko dugu gure ibilaldia. Mendatako mugan hasi, Arzubin, hemendik Elexaldera, eta Kaltzadatik Loiolara. Gorosika auzoan Santa Marina ermitea ikusi eta barroetan zehar Belendizera helduko gara. Handik Zabalara, San Lorenzo ermitatik, barrutira gero, Olesko eta Uharkatik Loiolan amaitzeko. Goroldioak estalitako Arzubiko harrizko zubian hasiko dugu ibilaldia. Zubiaren erdi-erdian, mendatako muga dagoen lekuan. Hauxe da, Doneiakue edo Santiago bidea egiten dabenen zarbidea herrirako. Milaka erromesen oinotzak oihartzuntzen dira hemengo zubi zaharrean. Han, Bizkaiko arestirik handienetako batek egingo deusku harrera, zainak burdinez gorritutako lurra beratzean. Zenbat arestantai emonete dauz baso honek, etxeari abe sendoak egiteko edota itsasontzietako zuakerrak egiteko. Gure lehenengo pausuak Elexalde auzoan egingo doguz, Eleiza ederra altuan dala. Santo Tomas Eleizea 1530 da, baina aurretik 13. mendetik beste bategoan lekuan egina. Estilo errenazentistakoa da. Eleizpe deigarria dauka, Eleiza osoa inguratzen dauena. Hortxe dago, auzoek euren arteko batzarrak egiteko erabilen mahaia. Ondoan, etxeak be baditu. Palazioa eta palaziotxu deritzenak esaterako. Izenok argi erakusten deuskue beinola jauregi eder izan zirela. Eta auzoa osotzen beste etxe batzuk badira. Lurrez mendata izan arren, Eleizaz arratzu direnak. Herriko zaindaria Santo Tomas izan arren, maiazpasko ospatzen da jai nagusitzat. Horrez ganera, San Isidro be jai handia da arratzun, lurrera lotuta bizi izan dan herria data. Baserrietan hortuari bikainak lortzen ziran, etxekoen janari eta bizigarri. Lehenago, herrian artorik ederrena eukanak eskaintza egin eta gero prozesinoa egiten eben Eleiz bueltan. Lehorteetan euria eskatzen jaken santuei, umetxoren bate baino eroan ezarren aterkinik. Eurizientzat erro bat ireketa, bekatek egin nigo, San Pedroa, Santa Mainera, San Pelaizora, San Lontzora, horiek izan abadiek. Damu do jaure hori, da berak letaine egitezan, da buka kondizet, letaine, batezi. Da letaine eurizikeko, da bea, etzi herri, sokatezan, lehenko San Pedroa. Lehen San Pedroa dike Santa Maina, Santa Mainetik San Lontzora, da buelti hartun de Elisa. Eta esan, Ibilien. Bai, dite guztien erreztan, letaine bat. Eta hori, abadiak berak asikoak nos dauen? Bai, ez domekan ezate bat, beko eurik izpadeu, hain domekatan dauze, erroati. Eso se pancarta, eso se... Bai, kustodizen zerot esan, erroati ite, nantxe. Berton amaitzen da Kaltzadea, eta hortixik egiten da gaur egun be Aste Santuko kuruzbidea. Gu Loiolara joango gara. Arratzu,
1976an Gernika Lumoko udalerrira lotu eben alabeharrez. Handik 26 urtera, zorionez, udalerri bihurtu zan barriro, desanexionorako prozesu ekinaren ostean. Loiola da herriko bihotza, bertan dago udaletxea, herriko tabernea, frontoia, plazea. Gandarias familia ospetsuaren ondasunen aztarnape berton ikusiko ditugu. Etxe handia, lehenago auto eta zerbitzari ugariga zornidua. Euren ekarpena da herriko eskolen eraikinabe, bastida arkitektoak diseinautakoa. Gaur egun kulturekitaldi eta astialdirako erabiltzen da. Hortxe daukagu kasurako Arrolako opidum deritzonaren interpretazio zentroa be. Arrola, Burdinaroko herriska zaharrik importanteenetakoa da Kantaurialdean. Kristo aurreko 4. mendekoa. Zentro horretan, Arrolako aztarnak ezagutu eta ulertzeko argibideak daukaguz. Erromatarrak Euskal Herrira etorri ziranean hemen aurkitu ebenaren adierazgarri. Arrolan dagoen kastroa herrizka gotortu bat zan, 6. mende eta 4. mende artean Kristo aurretik egin bien, euren eskuekaz, bertako bizilagunek, gure aintzindariek. Eta erromatarrak heldu zirenean Urdaibaiera, Kristo ondorengo lehenengo garren mendien, 51. urtien zazki, ikusi ebien, eta eurek eukan tamaina handiagatik eta egitura antolatuengatik izendapen berezi hori bineutzien, opidum, opida plurales. Eta esan gure deuena da, herrizka gotortu antolatu bat zala. Eta horretaz aparte, gitxi gora bera, etxolen neurri eta kantidadia gaitzik esaten da belaunaldi bakoitzien 1000 pertsona bizi izan zirela. Oro korrien mandaigun 5-6 mendetan okupatuta gonzala esparru hori, herrizka gotortu hori, kastro gehiago egon ziren inguruen, adibidez Kosnoagan, baina aieri ez dutzen izendapen, opidum izendapenekin. Arrolarako gaintxoa kortaz beterik egon zan aldi baten, ganadu askuntzak herrian eukidauan garrantziaren erakusgarri. Gu, gorantza, gorozikarantza goazela, geldialdia egingo dugu Maribi Aretxederretaren hortua ikusteko. Bai ederra gero. Arratzuko hortuak hornitzaile ezin hobeak dira Gernikarako. Herriko baserrietan barazki asko eta onak hartzen direlako Gernikako azokan astelenetan saltzeko. Eta hortuariak ez ezik, fruta, karrautzak, oilaskoak eta zerrez. Urte osoko beharra da, nekosoa, jaiegunik bakoa, domekak urrengo egunerako bendejea prestetako dirata. Maribi Aretxederreta, lurraren taupadetara eginda dago eta horrek egiten dau zoriontzu. Ez da gutxiagorako edertasun honen erdian. Sasoi honetan dau geuseri gehien, da gehiena presiten dana plazan, eta gentiek. Tomatie, piperra, baine, porrue bebai, eta kalabazinek, eta pila bat gauze. Gu, astelenetan bakarri joaten plazara, da bizen mitxartien egiten duguz, batute, klaro, heldu itzen diz. Da leku fresko baten, eta gero batzuko zen di heldu, hau berdi, hau, bakotxak gure da moduen emotengo. Antxine izin zen, hogei bide handi bat, oin bebai, orduen, antxine bai, nire gurasoan zat. Da, joatezin, karro bategaz, eta zaldizegaz, Gernikera, euren transporti hori izan. Oin kotxez joate gari moduen, ez, orduen, zaldize eta karroaz. Eta, badakizua plazateko kontu zer da, lantzibin saltzen zu dana, beste lantzibin ez, da, saltzen zanin posposik, eta bestera, badakizua, diru harik. Preparetako? Prepareu,
Claro, danak ez dizizeten plazara bateko moduen, batek ikusten dut zulua, bestik ez dakizia, bagok selezioen berzeten duz. Txikarraka, sandizauak, sanu hauek, eta hori, prezizioan aldakuntzi gaitxik. Handize ez da txikizeta zule dune moduen saltzen, orduene, da hori prepareta joate gara, azte guztizen, da domekan, batez be, domekan porruek eta gauza asko dauz, berdurek, letxugi eta domekan ebai diguz astelenerako. Da, bueno, gu posposik holan izin dela betitxe. Jarraitu daigun Santa Marina ermitaraino. Gaur egun be, erromeria ederra izaten da hemen. Amaiketakorako, makailaua, berakaz eta pipertxoakaz, atxorra zeinek urrinen jaurti lehiaketa eta abar. Hemendik, Belendizera joko dugu. Belendiz izatez auzoa da, baina ia herri baten nortasuna dauka. San Pelaio ermitan mesea emoten izan da oraintzur arte. Eskolea be bertan dago. Joandan mendean, Aldundiak Bizkaia osoan auzoetan egin zituen eskolen sarekoa. Auzune osoa da deigarria. Ermitea, torrea. Dolaretxe baserria, torreko dolarea izango zan etxea baino lehenago. Hor dago, Manuel Leginetxe zanaren jaiotetxea be. Bestalde, tabernea izan da auzotarrak alkartzeko lekua. Zenbat barriketa, zenbat joko, oturuntza eta kanta gauerdiz ardauari. Zabalara goazela, ase etxe eta leku zoragarriak bidean. Arte zabalonen gerizpetan be egotaldi ederra egin daiteke. Tontortxuan dago San Lorenzo ermitea, auzoaren babesle. Hemendik barrutira joango gara. Belendizen lehenengo torrea, Zabalan bigarren Garaka torre, eta barrutian hirugarren torrea. 3 torretxe igaroko duguz bidean, euren leiotsuak eta egitura bereziak agirian dituela ondino be. Beinola burrukaleku, orain bake iturri. Barrutian, San Emeterio eta San Zeledonioren ermitea dago. Herriz arratzu, baina eleizaz kortezubi badabe. Auzo horretan dagoz gaur egungo eskolea eta institutua. Arratzuko umeak esese, Nabarniz, Kortezubi, Arteaga eta Mendatako ikasleape batzen dituena. Gu, bidegorriari jarraituta, Olesko auzotik Uharkaraino joango gara. Olako, Olesko, Uharka. Izenok guztiok ura eta olak dakarsko ez gogora. Lehenera begira jarri ezkero, zenbat ola gizon eta olandra mailuaren tirikitauki otzean burdingoria lantzen. Izan be, ederra da herritarrentzat errekea eskura eukitea, lanerako ez ezik, baita etxekoentzat, ganaduentzat, zein lixibea egiteko be. Baina ez hori bakarrik. Hanazi hor goizen, eta horra bera, onzien 14 errota. Zerra bi, Panaezegi, martxa. Eta hau huerkako zerrako turbinie, hugeta orduen esan gelditzen. Horrek, urek, ze, biherginek izte benien bierra, zerrako bierra, turbinia ez dezan argizemoten herrireko. Da herri guztiriko argizemoten. Horrek errekiek. Orduen, errekagote ziren garbi, da etortezan, da menotezan amintitzela, gure txiki denbora. Etortezien, eibartik, da, bierginak azte guztian, barrik erin etortezien peskan, da men pasete beneren domekie eta zapatu azaldi igual,
Zer koiten zan? Hemen arranka ize. Arrankari. Arranka jona, duzun hemen, orduen. Uharkan, preseagaz batera, errota zarra eta errota barri daukaguz, ondo etxe dotoreak. Gaur egun errota izateari itxita badagozbe, arratzun izandako ola eta errota ugarien oroigarri ditugu. Uharkan, harri volkanikoak beba ditugu. Goi Kretazikoan itsasondoan sumendi leherketak izan iziran. Eta haren laba isurketek sortutakoak dira harriok. Geologoen esanetan balio handikoak. Gure ibilbidea Loiolan amaitzeko, bidez bide joango gara kibi arloak ikusiaz. Izan be, arratzun kibi asko sartu da, eta Espainiako ekoizlerik handienetakoa da. Bidean daukagu San Pedro Ermitea be, auzokoak erromerian batzeko lekua, lautada erosoan, aurrekaldetik zurezko ereizpe ederra daukala. Hauxe dugu arratzu, lurrez, urez eta airez, maitatzeko herria, bihotzeko begiekin ikusita.